eta... Ibon gara. Eta biok Oianguren ikastetxeko ikaslea gara, hori izango gatutako ikastetxe publikotik. Eta aurtengo erreportaia Oianguren solidarioa izena du. Eta gure ikastetxeen iten ditugun ekintza solidarioen berri emango dizuegu. Prest, aurrera! Lehenengo ekintza goazen izan deitzen da, eta horretarako Ordiziko zentro sozialera etorri geha. Eta proiektuari hasiera emateko hemengo pertsona batekin hitz egin behar dugu, Izaskun deitzen dana eta hemengo usuario da. Bueno, Izaskun, zer da goazen? Oso ondo, muy bien. Es una cosa que me parece súper bonita. Bueno, eta zer iruditzen zaizu ikaslak hona etortzea laguntzea? Pues me parece que es una cosa muy bonita, especialmente para ellos, para que vean cómo funciona lo que es la edad y cómo al final nos vemos en un sitio muy bueno, que es el centro de día, por ejemplo, en mi caso. Kaixo, gu Uxue Sofia eta Sara gara. Gaur azarako 25 emakumeenganako biolentziaren aurkako eguna da. Horretarako hemen gaude izatekatearen antolatzaileetako batekin denekin eta galdera altzokera izo. Zurortzen zearen azarako 25 izatekatearen bidez eguna bat alikatzea? Oso importante da eguna hauek dintzek urtean behin aldarrikatzeko eta horrela oso latza da. Eskerrik asko Belen, orain grabatzen zutzi eta gizakatean parte hartuko dugu. Kaixo, gu Maia eta Sara gea. Gaur Ordiziko alkanpo agertura beha, elikagai bankuko arduradun batek nintzen ja. Eta hemen dakeu gukin Jose Agustin, eta galdera bat luzako jau. Kaixo, Jose Agustin. Gaurko galdekea da, aber aurten elikagai izan gara entzuten. Bueno, niri berez importantena dulcear gehiena jaten dena agostan. Pero frijole ditundio, gabarronak, garrantzu, lentejas, Orain, Oianguren ikasle batzukin ere izen da, irati donos. Eta zergatik animatu zara ekimen honetan parte hartzea? Nik uste dut, momentu hauetan importantea dela pertsonak laguntzea eta laguntzeko preso. Eskerrik asko, eta zortean ekipen honetan. Kaixo, gu Beatriz eta Mara gara. Eta Caritaseko ordezkari bat Ainhoa Etxabe Oianguren institutora etorri da eta tarte bat aprobetxatuko dugu galdera batzuk egiteko. Zein da Caritasek lehen funtzioa edo lan? Bueno, bere egin beharra da egoera zailean edo beharrean dagoen jende eta familiei laguntzea. Eskerrik asko, Ainhoa. Bale, zuei gurekin gogatzeagatik. Eta horrela Oianguren institutotik ordizia herri hobeago bat egiten ari gara gutxienaka. Eta honekin agur esatea tokatzen da.